Kaixo Gremlins, gaurko klasean Alemaniari buruz hitz egingo dugu eta konkretuki nazismoaren gorakadari buruz. Hori ulertzeko lehenik eta behin ikusi beharko dugu gerraosteko Alemania. Nolakoa zen kontekstua Alemanian politikoki eta ekonomikoki lehenengo mundu gerra bukatu ezkero. Lehenik eta behin konturatu behar zarete Alemania gerra horretatik galtzaile moduan ateratzen dela. Beraz, 1918 urtean, lehenengo mundu gerra bukatzen da, egoera politiko Alemanian oso deserosoa zen. Gile bigarrena kaizerra zen, baina gerra galdu ezkero edo gerraren porrotaren ondorioz abdikatu egin zuen. Ze gertatu zen? Kontekstu politiko berri bat zabaldu zela Alemanian, konkretuki Weimarko Errepublika. Weimarko Errepublika 1918tik 1923 arte iraun zuen eta bere lehenengo presidentea Friedrich Ebert izan zen, 1919tik 1925 urtera arte. Politikoki Weimarko Errepublika bi arazo eduki zituen. Alde batetik ezkerratik zetozen mugimendu iraultzaileak eta bestetik eskuin muturratik mugimendu matxinatuak zetozenak. Lehenengoa izango da azaroko iraultza eta ezker muturreko alderdiak edo mugimenduak sortuko dute iraultza hau. Weimar Errepublikako lehenengo urteetan eta konkretuki Friedrich Ebert presidentea zegoenean bi arazo politiko oso larriak bizi izan zituen. Lehenengoa azaroko iraultza eta bigarrena Munitzeko putza. Ze gertatu zen bata eta bestean. Lehenengoa azaroko iraultza bi fasetan banatzen da. Alde batetik 1918an urritik azarora eta 1918ko azarotik 1919ko abuztura arte. Beste kasuan, Munitzeko putz horretan, naziak izango dira alderdi zuzendaria eta 1923ko azaroan gertatuko da. Lehenengo mundu gerra bukatu ezkero politikoki Lehenengo mundu gerra bukatu ezkero Europako mapa politikoa aldatu zen. Gogoratu behar duzue, Errusian 1917 urtean boltxebike iraultza irabazi zuela eta lehenengo aldiz munduan sobietar edo iraultza sozialista bat boterera heldu zen. Ze gertatu zen Europa osoan? Langilegoak, alderdi ezkertiarrak edo sindikalistek Errusiako matxinada edo iraultza bat bezala egin nahi zutela. Egoera hori beldurra sortu zuen klase burgesan. Bankeruek, industrialak eta horrelakoak dirudunak orokorki beldurra zuten euren herrialdetan Errusian bezalako egoera bat sortzea. Eta horregaitik alderdi edo eskuin muturreko mugimenduak bermatu zuten. Gainera, Versailesko itunan Alemania errudun moduan agertzen zen. Beraz, lurraldeak kendu, armada txikiagotu edo zigor ekonomiko oso handiak ezarri zizkion talde irabazleak. Zer suposatu zuen guzti hau Alemaniarentzat ekonomikoki? Krisialdi galanta. Kontutan eduki behar duzue, Alemaniak ez zuela ordaindu behar bakarrik ordain edo zigor ekonomiko horiek, Versailesko itunan agertzen direnak, baizik eta ere bai prestatua eskatu zuen dirua herrialdea ekonomikoki bultzatzeko edo aurrera eramateko. Beraz, gerra sor alde batetik eta diru prestatua bestetik inflazioa gora egin zuen. Eta aldi berean markoa, Alemaniako moneta, bere balioaren zati bat galdu zuen. Beraz, esan dezakegu Adolf Hitlerren eta nazi alderdiaren mezu ezberdinak oso eroso zeudela horrelako egoera. Klase hasterakoan komentatu dut gaia izango zela Alemania, baina konkretuki nazismoaren gorakada. Ikusi dugu zein zen lehenengo mundu gerra bukatu ezkero
Weimar Errepublikako egoera, politikoki eta ekonomikoki. Baina nor zen Adolf Hitler edo zer zen alderdi nazia? Adolf Hitler Lehen Mundu Gerrako soldadu desmobilizatu bat izan zen, eta beste batzuk bezala ez zuen onartzen Alemaniaren porrota. 1919 urtean Alemaniako langile alderdiaren kide egin zen, geroxeago bere izena aldatuko zuen, justo 1920 urtean bere izena hau izango zen, Alemaniako langileen alderdi nazional sozialista, edo alderdi nazia, guk ezagutzen dugun alderdi nazia. Nazismoa ulertzeko Adolf Hitlerren ideiak ulertu behar ditu edo behintzat ikasi. Horretarako badago liburu oso garrantzitsua, Mein Kampf deiturikoa, edo euskaraz Nire borroka. Liburu hau Adolf Hitler berak idatzi zuen eta konkretuki Gartzelan. Zergaitik Gartzelan? Gogoratzen duzue lehen Munitzeko putza ikusterakoan 1923an golpe edo estatu kolpe horregatik Adolf Hitler Gartzela joan zen, eta garai horretan Gartzelan liburu hau idatzi zuen. Liburu horretan ideia asko nahasten dira, baina konkretuki badaude 3 oso garrantzitsuak. Alde batetik, antisemitismoa edo juduen kontrako ideiak, bigarrenik antiboltxebismoa edo esker muturreko komunista edo sindikalista eskertiarren aurkako ideiak, baita sozialdemokratak ere, eta azkenik ariar arrazaren nagusitasuna. Hau oso garrantzitsua da gero Bigarren Mundu Gerran ulertzeko ze gertatu zen Holokaustoarekin. Beraz ikusi dugu ze alderdi politikoan sartzen da, gainera bere buruzagia izango da edo bihurtuko da, eta ikusi ditugu ere bai zeintzuk dira bere idei nagusiak. Antisemitismoa, antiboltxebismoa eta ariar arrazaren nagusitasuna. Hauek ez dira bakarrak, egongo dira beste batzuk. Adibidez, Alemania herrialde oso importantea berriro bihurtzea, nazioa eta horrelakoak. Baina nik uste dut hauek garrantzitsuenak direla. Baina nola lortzen du boterea Adolf Hitler? Munitzeko putz horretan, 1923an Adolf Hitler konturatzen da estatu kolpearen bidez ez duela boterea lortuko. Eta orduan taktika politikoa aldatzen du. Orain zer egingo du? Hauteskundetan parte hartuko du eta hauteskundearen bidez boterea lortzea nahi du. Horretarako 2 bide erabiliko ditu. Alde batetik demagogia erabiltzen du. Zer da demagogia? Hauteskundetan eta ez hauteskundetan, baizik eta egunero berak esaten du bere alderdi politikoa langabeziarekin bukatuko duela edo soldatak igoko dituela. Boterea lortu esker. Eta bigarrenik kalea erabiltzen. Konkretuki 2 talde ditu edo 2 talde paramilitarrak ditu alderdi naziak. Alde batetik eraso atala edo SA ezagutzen den moduan, eta bestetik babes atala edo SS. Zer egingo dute 2 talde hauek? Indarkeria erabili. Hori da, kalea kontrolatzea. Ikusi ditugu ze 2 bide erabili zituen Adolf Hitler eta alderdi naziak boterea lortzeko. Alde batetik demagogia eta bestetik indarkeria kalean. Baina kontutan eduki behar dugu 1929 urteko krisi mundiala. Zergaitik? Gauza oso garrantzitsuagatik. 1924 urtetik, 29 arte, Alemaniako ekonomia hobera egin zuen. Eta kontestu ekonomiko horretan, Hitlerren edo alderdi naziaren idei estremistak ez daukate hainbeste publikoa hauteskundetan. Baina, 1929ko krisiagatik, estatu batuetan jaiotzen da, baina Europar osoan bidaiatzen du, 3 gauza oso garrantzitsuak gertatzen dira. Alde batetik, bankuak porrot egiten dute, beraz ez dago dirurik, fabrikak ixten dute, eta nola fabrikak ixten dutenez, langabezia gora egiten du. Jendea langabezian geratzen baldin bada, etxeetan ez du dirurik sartzen, eta orduan ezin du gastatu, ezin du adibidez janaria erosi eta horrelakoak. Ze gertatzen da krisi horretan? Gizartean estremismoak irabazten dutela, nolabait. Alde batetik, edukiko dugu eskuin muturrean alderdi nazia, eta
esker muturrean edo eskerraldean alderdi sozialdemokrata edo alderdi komunista. Vale? Bi hauek hauteskundetan boto asko jasoko dituzte. Industrian eta finantzako munduko pertsonen artean, ez guztiak, baina bai gehiengoak Adolf Hitler eta alderdi nazia babesten dute. Gainera, jakina, diru hori oso ondo datorkio Adolf Hitlerri eta alderdi naziari hauteskundean parte hartzeko. 1922 urtean, hauteskunde horietan Adolf Hitlerrek ja 13 milioi boto jasotzen ditu, baina oraindik ez dira nahikoa boterea lortzeko. Eta orduan, 1923an, urtarrilan, Hindenburg presidentea Hitler kantziller izendatzen du. Hindenburg hil eskero, 1934 urtean, ja Adolf Hitler Führer bihurtzen dute eta hirugarren Reichko kantzillerra izendatzen dute. Gauza oso garrantzitsua da, 1933an, martxoan, Alemaniako parlamentua zutan agertzen da, eta naziek edo Adolf Hitler gobernuak esaten du komunistak izan direla. Gero demostratuko da ez zirela izan komunistek, baizik eta naziek izan ziren. Zergaitik egin zuten hori, kalea kontrolatzeko eta nolabait eskusa bat edo aitzaki bat edukitzeko botere osoa lortzeko. Nola lortu zuen Hitlerrek boterera iristea? Demokraziaren mekanismoez baliatu zen, lider izateko abilezia erabili zuen, programa demagogiko eta populista bat aurkeztu zuen, eta erakunde paramilitar naziek beldurra inposatu zuten. Eskerrik asko klasea jarraitzeagatik eta hurrengo klasean ikusiko gara. Agur!